Nerekin pasia baztertuzte? Ez, benetan gauza bat esan behar dizu. Ehiztari bat zuratxetik dabilela. Bai, eskubiteta guzti? Ez erana eskubitari baina. Berriro dator, izkuta gaitezen. Hemen oso bat ikusten dira azten. Era, unok ikusiak dituzte zebrarelua? Zerbait pentsatu behar dugu. Bakit zatozten erotik. Aha, hemen txajariko dutranka. Zarea mugar eta bagaztia pasatzen denean.